2015 udazkenean izan genuen beraien lehenengo deia. Beraiek deitu gintuzten esaten gurekin batu nahi zutela. Guk esan genien baietz, lehenengo bilera hori izan zen udaletzean, eta hor zuzenean egin ziguten proposamen ospetsu hori Aretxabaletarena. Beraiek mahai gainean, garai horretan ere jartzen zituzten argudioak horretarako zen segurtasunarena eta anillo berdearena. Beraien, hau askotan esaten dute, baina nire ustez kontutan hartu behar da dela PNV-ren proposamen politikoa, eta ez dela plenoan edo udaletzean onartutako proposamen bat. Guk esan genien guretzako Errekale horren geratzea zela gure ezinbesteko gauza bat, eta gainera ez genuela ikusten hainbesterako ziren beraiek zituzten kezkak. Segurtasunaren inguruan adibidez prest agertu ginen, trukatzeko gu genituen informeak eta egin ditugun moldaketak udal gobernuarekin hori bazen benetan beraien kezka, eta beraien proiektuarekin Ortu ekologikoena esaten genien, azkenean ez genuela uste Errekale hor bizirik bezalako proiektu bat eta Ortu ekologikoak ez direla bateragarriak, zego gaude landaz inguratuta eta badago lur nahikoa proiektu hori hemen inguruan egin ahal izateko. Hor bilera bukatu zen, beraiek eskatu ziguten komunikazio bideak zabalik jarraitzeko eta baietz esan genien, baina gereztek ez du izan beraien berririk. Bi aldi zuzendu gara gu bi arte hauetan beraien gana, eta bai ikusi dugun argi mosketaren ostean, igual bestek eitzin aldutela ere, ze hori denok bizi dugu, argi mosketaren ostean jarrera aldaketa izugarri egon dela, hortaranek esan du argi eta garbi Errekale hor bizirik txuntzitu nahi duela. El barrio estaba bien y la comunidad estaba bien, y ellos lo dinamitaron por dentro. Ellos son los que causaron la destrucción y nosotros los que lo intentamos recomponer, poco a poco. Vitoria tiene que comprender que Recaleón es de Vitoria y que tenemos un ida y vuelta y que lo queremos, que así lo queremos, que cuando ellos dicen anillo verde, nosotros ese anillo verde ya lo tenemos aquí, que ya tenemos la huerta, que tenemos la huerta más grande de Vitoria, que tenemos los árboles frutales más lindos, una hilera gigantesca, que tenemos un montón de cosas, tenemos actividades culturales, recitales, biblioteca, arreglamos un frontón, tenemos el teatro, tenemos un montón de cosas que estamos construyendo también para Vitoria, ¿sí? Y que nosotros pensamos a Recaleón en ese marco. Entonces, es ahí donde se define y es ahí donde tenemos que dar la lucha.